Egunon, ongi etorri beste bideo batera. Beste amaiera artistiko batera, Platov Adaiena. Posizionetan, zuriak berdinketa lortu egin behar. Nola? Galdera oso ona. Ezin du edozerekin. Ze adibidez erreke bezazpi jokatuta gero, deiruk irabaziko du. Zergatik, beste movimentu tonto bat egin eta gero, deiru, gaztelua, deiru, debi, eta peiak kontrolatzen du zebalokia, eta alfiak kontrolatzen du deiru lokia. Hori da, beltzaren mehatxa. Zegin dezake, zuriak hasierako posizioan. Men mugimendu bakarra berdintzeko, errege, besei da. Zegetatzen da, orain, beltzak erregea mugitzen baldin badu. Gero ikusiko dugu segetatzen den deiru mugitu eta gero. Ni adibidez, erregea D8. Gaztelua C5, eta orain zeiruk ez du funtzionatzen, gaztelua D5 jake delako. Adibidez, errege D8, gaztelua D4, C2, gaztelua D5, eta korratzen baldin badu, C1 dama, gaztelua C5 jake. Eta, berdinketa dago. Gazteluren jake eman eta gero, beste laukira mugitzen baldin bada, adibidez, erregea E7, berdin erregea D4, C2, gaztelua E4 jake, errege D6, errege gaztelua E1, kontrolatuz eta berdinketa lortuz. Ze gertatzen da, lehenengo adibidean errege D8 ordez, D3. Gatzen baldin badu, hau zuzenean, berdinketa da, gaztelua C4, D2, gaztelua dela. Eta hau berdinduta dago, baina zuria saiatuko da hau erabazte. Beraz, ze beste saiakera getitzen zaigu. Erregea D6 eta gero, lehen esan dugun bezala, eiru. Eta orain, berdintzeko mugimendu bakarra eta guztiz magikoa, erregea A5. Zegetatzen da, lehen bezala, erregeak mugitzen baldin badu. Errege D8. Gaztelua C5, D3, errege B4, C2, errege B3, ikusi orain D2 ez din dela mugitu, errege C2, C2 kontrolatuko lukelako D1, beraz, errege B3 eta gero, alfike E2 adibidez, errege B2, D1 kontrolatuz, D2, gaztelua D5, sake, berdinduz. Erregea A5 gero segetatzen da, lehen esan dugun bezala, D3 mugitzen baldin bada. Gaztelua C3, D2, lehen bezala ematen du, beltzak irabazi behar dula, C1 kontrolatuta dagoelako pilarekin, eta D3 kontrolatuta dagoelako pilarekin, baina orain, gaztelua E3 jake, F zuta bera mugitzen baldin bada, gaztelua F3 irabaziko dugu partida. Beraz, errege D7 edo errege D8, orain, gaztelua E4. Gatik, orain, koroatzen baldin badu, D1 dama, gaztelua D4 jake. Eta dama D4 eta gero, errege itota da. Eskerrik asko gore egoteagatik, ez da beste bideo batera arte.